zauko daue, oso ona direla, beste batzuk oso alaiak dira, eta nik uste dut danontzako opari badala akuarela honek ikustea. Orduen, ez genuen nahi akuarela honek bere etxeko ganbaran ahaztuta gelditzea, beste opari bat da Pilarrek guri ekin duzkuna. Azkenien jendea lagundu zeuen moduan, hainbeste arlotan, Makatxenako etxebizitzen kooperatiban ibili zanien, gora beran, eskolatako komedoretan laguntzaile, emakumeen asamblean, emakumeen txokoan, arlo guztietan beti hor zeuen, eta benetan zala inkondizionala. Hainbat gauzan militante, Txiapasen egon zan, Komite Internazionalistatik joan da, hor daukago horretzaten batzuk, eta horren erreferentzia egiten dugu bebai, eta hor kontu bat esan diote, liburuzka horretan, fetxatan jartzen duk Txiapasen 1976an egon zala, laro eta amaxi izan, euskera zondo dago, erderaz gaizkideo, Gaspar esan ditutzu, Ez dakit, buka ezin izango litzateke emakume honen ekarpena, eta ez du aburridu nahi.